Zenbaki hamartarren arteko batuketa eta kenketa egiteko prozedura, zenbaki arruntekin erabiltzen dugun berdina da. Adibide praktiko batekin hobetu ulertuko dugu. Zenbaki arrunten hurrengo batuketa hau egingo dugu. 174 gehi 1235. Lehenik eta behin egin behar duguna, batugaiak modu vertikalean jartzea da, bata bestearen gainean. Maila bereko zifrak zutabe berdinean jarriz. Batekoak batekoekin, hamarrekoak hamarrekoekin, eta abar. Ondoren, batuketariekin. Eta, 174 gehi 1235 da berdin 1389. Orain, zenbaki hamartarren arteko batuketa bat egingo dugu. Eta horrela, prozedura biak berdin-berdinak direla egiaztatuko dugu. 2203,5 gehi 275,19. Lehenengo, batugaiak modu vertikalean jarriko ditugu. Hamartarrak modu vertikalean jartzea, zenbaki arruntekin egitea baino errazagoa da. Komaren laguntza daukagulako. Fijatzen bazarete, batekoak batekoekin kokatzean, komak ere bata bestearen gainean geratzen dira. Horregaitik, hemendik aurrera, horreri garrantzi handia emango diogu. Behin komak ondo kokatuta, gainontzeko zenbakiak kokatzea oso erraza delako. Bueno, eta batugaiak kokatu ditugula, batuketa egiten dugu. Betiko moduan, eskumatik hasi eta badaukagu. Bukatzean, berehala konturatzen gara emaitzarik koma falta zaiola. 2203,5 gehi 275,19 ezin delako 247.879 izan. Orduan, koma non kokatu? Ba oso erreza. Beste komaen azpian. Eta orain bai, 2203,5 gehi 275,19 da berdin 2478,79. Oso ondo. Eta orain biak egin ditugula, hasieran komentatu duguna bete da, ezta? Hau da, zenbaki arrunten arteko batuketa eta zenbaki hamartarren arteko egiteko prozedura berdina da. Gainera, hamartarretan komaren laguntza daukagu, beraz, oraindik errazago. Beste adibide bat. 75,21 gehi 33,55. Gogoratu, bata bestearen gainean kokatzeko, komekin laguntzen gara. Orain, batuketa egin, emaitzan koma dagokion lekuan sartu, eta listo! 75,21 gehi 33,55 da berdin 98,76. Orain, kenketak aztertuko ditugu. Ikusiko duzu ezelan, prozedura, batuketekin erabili dugunaren berdin-berdina den. Horretarako, adibide praktiko bat jarriko dugu. Hamartarren arteko ondorengo kenketa hau egingo dugu. 1877,85 ken 823,6. Lehenengo, kenkizuna jarri. Ondoren, azpian, kentzailea. Ordena egokian jarri ditugula ziurtatzeko, gogoratu lehen komentatu duguna. Komak zutabe berdinean egon behar dira. Orain, kenketa egiten dugu. Etxaso ehaztu kenduran koma jartzea. Eta listo, 1877,85 ken 823,6 da berdin 1044,35. Oso ondo. Tira, eta bukatzeko, azalpen guzti hau laburbilduz, zenbaki arrunten arteko batuketa edo kenketa bat egitea eta zenbaki hamartarrekin egiteko prozedura berdin-berdina da. Kontuten hartu behar dugun gauza bakarra da, komak zutabe berdinean egon behar direla. Besterik ez. Bueno, eta bukatu dugu. Zer deritzozue? Erreza, ezta? Ba orain, zuen txanda. Animo!